Kaixo, bideo honetan OneDrive-ekin dokumentuak eta karpetak partekatzen o nola partekatzen diren ikusiko dugu. Bueno, azteko, gure Office 365 espazioan sartzeko Portal Office-eko sarrera erabiliko dugu, gure erabiltzailearekin login egin, eta paketean, Office pakete hontan ditugun aplikazioak zerrendatuko zaizkigu. Bueno, aplikazio desberdinen artean ikusten duzu hemen OneDrive, izango genukela eta bere ikonoa ba, laino jo dira, ez? Irekita, zerrendatuko zaizkigu OneDrive-en gure espazioan ditugun karpeta zein fitxategi guztiak, bale? Lehen bizta dizuan, ikusi ezakezuen bezala, eskubiko zutabe honetan, konpartir izeneko zutabe horretan, ba, ikusi ezakegu ja ze fitxategi edo ze karpeta ditugun konpartituak eta zintzuk ez. Bale? Ba, kaso honetan, baukagu karpeta konpartitua, simo, baino gainontzekorik ez daukagu partekatua. Bueno, kasu honetan sartzen baldin magea, bueno, partekatzeko era desberdina ditugu, adibidez probako hau partekatzen baldin badugu, egin genezake dokumentuan bertan sartuta, eta konpartir aukera zabalduz, eta hemen aukera desberdina ditugu. Ba, azkenean hemen pertsonak gonbidatu ditzazkegu. Ba, kasu honetan, Xabier Ezpeleta gonbidatukoet, eta edizio baimenak edo ikusteko baimenak eman dizezkioket. Editatzeko baimena emango diot, eta hemen kenduko diot e-maila bidaltzeko aukerari. Orduan, partekatzeari ematen dioanean, jartzen dira, ba, dokumentu hau Xabirekin partekatuta dagoela. Ze beste aukerak planteatzen zaizkit partekatzeko aukera honen barrua? Bueno, aukat planteatzea edo sortzea esteka bat, ja sortu dit, defektuz sortu egiten du hemen sartuta, non esteka horrekin, ba, bueno, aukera ezberdinak planteatzen zaizkigunez, ba, esteka horren bitartez edukian sartu eta ikusi edo editatzeko baimena izatea, logeatuta edo logeatu gabe, teknikako kontu bate o teknikako kontu guztiak aukera izatea edo ez, vale? Kasu honetan kendu egingo dut. Esteka hori, ze ez du nahi esteka hori. Eta, hirugarren aukera bat hemen, ikusteko zenekin partekatuta dudan. Ikusten dut zuen bezala, Xabirekin partekatuta izango nuke. Erabaki ezaketo hain, ba, partekatzeari ustea, gordeko ditut aldaketak, eta itxi egingoen. Horrek ez du esan nahi, dokumentu hau partekatzen ez gaudenik, eguneratzen baldin badugu dokumentuak zerrendatzen zaigun leio hori, bueno, kasu honetan nola esteka kendu diogun, baina partekatzea ez da ematen, ez? Irekitzen baldin badugu informazio panela eta aukeratzen baldin badugu probakoa tarte hori, hemendik ere partekatzeko aukera hori badaukagu, bai? Eta hemendik ere, ba, leheno bezala, Xabi gonbidatu genezake, obtener un vínculo, hemen adibidez da leno defektuz sortu digun esteka hori, eta horrek esan nahi du, nik naiz Xabi nolabait, beste kontakturik partekatuta ez izan arren, esteka hau sortuta da baldin badaukat, ba, dokumentua aterako zait partekatuta bezala. Eguneratzen baldin badet, zerrenda, ikusten duzuen bezala, partekatuta bezala azaltzen da. Naiz ez daukadan inorekin zehatz mehatz partekatuta. Bale? Orduan, kendu egingo dut partekatzeko, esteka bidez partekatzeko aukera hori. Eta jada, ba, dokumentu hori partekatzeari utzi egin diot. Bai estekaren bitartez, bai erabiltzaren bitartez. Egun eratzen baldin badago, ikusten zuen erabiltzaia bakarri da. Simoko park karpetarekin, berdin, bueno, kasuntan aukeratzen dugu, informazio panela ireki, kompartir pestaina horretan ikusten dugu, ba, bai estekaren bitartez, bai gaizka, bai agustinekin, ba, nolait partekatuta dudala. Artuko banu, probakoa dokumentu hau, eta Simon sartu, ba, beste suite batzutan ez bezala, bidez Google Drive-en ez bezala, dokumentua sartzen dudanean, ez ditu nolabait heredatzen bere karpeta amaren partekatzeko baimenak. Kasu honetan, mantentzen da
partekatu gabeko dokumentu gisa. Bai? Ze aukera gehiago ematen dizkigu partekatze aukera honek? Ikusten duzu bezala Simo karpeta hori hartuta eta partekatzean sartuta, ba, opciones avanzadas delakoa edo aukera aurreratuak irekitzen zaizkigu. Eta hemen kudeatu dezakegu era detailatuago batetan, ba, karpeta horren baimen espezifikoan. Baina hau da beste bideo batetan utziko dugu. Hortaz gain, nirekin partekatutako dokumentu guztiak, konpartio kolmigo izeneko esparruan agertuko zaizkigu, ba, kasu honetan bezala, Anderrek nirekin, ba, Kanaritarako sortzen ari garen ikastaro baten dokumentua.